ziren elefante gazteak, elefante zaharrak, elefante handiak eta txikiak, izenak eta argalak. Ezberdinak izan arren, oso zoriontsu ziren, bizi ziren, kolore berekoak iaran. Denak Elmer izan ezik. Elmer ezen elefante kolorekoa, hortxadarra bezain koloretsua zen. Elmer horia zen, eta laranja, eta gorria, eta rosa, eta morea, eta urdina, eta berdea, eta beltza, eta zuria. Berari esker, elefanten artean ezen inoiz barre algararik falta izaten. Elmer izaten zen beti jolas eta txantxa guztien ardatz. Elefante bat barrez ari bazen, Elmer ezen oso urruti egongo. Baina Elmer aztertzen hasita zegoen, hainbeste adar jotzez eta burraz. Nazkatuta zegoen desberdina izaten. Elefante koloretsu bat, non ikusi dalak hori? Pentsatzen zuen bere baitu. Normala da denei barregura ematea. Goiz baten beste elefanteak indatzen zirela, Elmerrek hanka puntetan nahi egin zuen. Oianean barrena zioala, Elmerrek beste animali batzuk topatu zituen. Egunon, Elmer, esan zioten. Behar zuen. Mahatxondo eder bat, elefante koloreko mahatxer betea. Bere trompa indartsuaz eforrari eutsi eta gogor astindu zuen zuaizka. Harik eta mazmuko guztiak lurrera erori ziren arte. Elmer orduan mazmukoen gainean etxan eta izurika ibili zen lurrean. Ara eta ona eta ara. Mazmulkoak hartu eta bere gorputzaren kontra ikutsi zuen. Mazmulkoak goitik bera estali zuen arte. Bukatu zuenerako azalean ez zitzaion kolore arrazorik geratzen. Ez horirik,
ez laranjari, ez gorriri, ez arrosari, ez moreri, ez urdini, ez berderi, ez beltxi, ez uriri. Elmerrek beste dozein elefanteren itxura zeuden. Itxulean goiana zeharkatzen ari zela, Elmerrek beste animali batzukin topo egin zuen. Egunon, elefante, esan zion. Elmer, benetako elefantea gana ikusi zenean, inore zen haren etorrera zoan. Beste elefanten artean zegoela Elmer deseroso sentitu zen. Zergatik ote ingurura begiratu eta betiko gauzak ikusi ziren. Betiko jana, betiko zerudina, betiko lloreia, betiko elefantea. Elefante guztiak geldi zeuden, isil. Elmerrek ez zituen inoiz atzera ikusi, eta seriotasunaz barregura eman zion. Azkenean gehiago eutsi ezinik, proba altxatu eta izugarrizko garrazia bota zuen bere indar guztiak. Izuaren izuz elefanteak hankaz gora erori ziren. Elmer baren lehentu beharrean zegoen. Beste elefanteak ere hasierako ikara pasatu ondoren barez hasi ziren. Lastima Elmer hemen ez zegotea, esan zuten irri eta algar artean. Bare derrak egingo lituzke. Hartantxe sekulako taparrada lehertu zen. Euritantak Elmerren gainera eroriala azaleko koloreak agertu joan zitzaizkion pizkanaka. Azkenerako euriak goetik bera garbitu zuen. Elmer, esan zuen elefante zar batek. Txantxa politazko egin dizkigu, baina inoz hau esain barregan. Zer egingo dugu gabe? Urtero ospatu bat genuke egun hau, esan zuen beste elefante batek. Elmerren txantxaren egun. Elefante guztiok margo koloretsuez apainduko dugu azala, esan zuen hirugarren batek. Eta Elmer elefante kolorez margotuko da.
elefanteak margo koloretsuez apaitzen dira. Horiz, edo naranjas, edo gorriz, edo arrosas, edo mores, edo urdines, edo verdes, edo belches, edo azules. Eta kalekira helbitzen dute.